Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Zenideok, aitor dizan gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, biozturatua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatarei dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, guralde otoiz egiteko, Aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizira, aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea norean haren gogoko gizakiei, hain ondi eta ez zaitugurako, gora zu, bereinkatua zu, gor ezpen zuri, hauzte zagu, eskerrak zuri, Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzia duna, jauna sinbrakar Jesucristo, Jainko jauna, Jainkoaren bildots Aitaren seme, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna, zuken zen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna, zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goigoikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin, Jainko Aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoz. Jainkoa guztiduna, gizadiaren salbameneko lehen misterioak, Jose Santuaren ardura leialaren pean jarri zenituen. Egizu, haren otoizari esker, Elizak ere zaindu dizala beti eta eraman bere betera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Rege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Samuelen liburutik. Egun haietan, jangoikoaren hitza etorri zitzaion Natani. Zoaz eta esaiozun ere morroi Dabidi. Hau dio jaunak, zure egunak betetzen direnean eta zure gurasoekin atseden hartzen dezunean, ondorengon bat emango dizut. Zure erraietatik aterea eta sendotu egingo dut haren erreinua. Harek etxea eraikiko dio nire izenari, eta nik sendotu egingo dut haren errege aulki betiko. Aita izango nau harek ni, eta hura seme izango dut nik. Zure etxeak eta zure erreinoak betiko iraungo dute nire aurrean, eta zure errege aulkia sendo iraungo du beti. Jaunak esana?
San Paulo apostoluak erromatarrei, senideok, lurraren jabe izango zirelako agintzaria etzitzaien egin Abrahami eta haren ondorengoei legea betetzeagatik. Sinismenaren zuzentasunagatik baizik. Dena sinismenetik dator, eta dena doai hutsa da. Horrela, agintzariak ondorengo guztientzat irauten du. Ez legetik diren ondorengoentzat bakarrik, baita Abrahamen sinismenengatik direnentzat ere. Hau guztia aita baita, idatzia dagoenez. Herri askoren aita egin zaitut. Abrahamek hilak pizten dituen jainkoa, eta ez direnak izatera deitzen dituena, aurkitu zuenean sinistu egin zion. Itxaropenean oinarriturik sinistu egin zuen itxaropen guztien kontra, herri askoren aita izango zela. Esan zitzaion bezala, hainbestekoa izango da zure ondorengoa. Hori zelata sinismena aintzat hartu zitzaion zuzentasunerako. Jaunak esana? Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Jakobek Jose sortu zuen, Mariaren senarra, eta Mariaren gandik jaio zen Jesus, Kristo deritzana. Jesukristoren jaiotza honela gertatu zen. Jesusen ama Maria, Joserekin ezkontzeko hitzemana zegoelarik, elkarrekin bizi izan baino lehen, ardun aurkitu zen Espiritu Santuaren egitez. Haren senar Josek, gizon zintzoa baitzen, eta ez baitzuen bere emaztea salatu nahi, isilka utzi eta joatea erabaki zuen. Baina asmo hori gogoan zerabilkiela, jangoikoaren aingerua ametsetan azaldu zitzaion, eta esan zion. Daviden seme Jose, ez izan beldurrik, Maria zure emaztea etxean hartzeko, sabelean daraman aurra Espiritu Santuaren gandik bai dator. Semea izango du, eta zuk Jesus ezarriko diozu izen, horrek salbatuko bait du bere herria pekatuetatik. Josek, lotatik esnatu zenean, jaunaren aingeruak agindu bezala egin zuen. Jaunak esana, San Jose, santu handia dugu, eta hain handia da, biziki umila izan zelako. Bere eginkizuna baino handiagorik ez dago. Jesusen aita ordekoa eta Virginen senarra izan zen. Hori baino handiagorik ez dago mundu honetan. Hala ere, gizon zintzoa, langilea eta umila izan zen beti. Jesus eta Maria bioz-biozetik maitatu zituen, eta arrisku guzietatik zaindu ere egin zituen. Haien alde egin zuen dena maitasun osoz. Baina horrek ez zion sentiaratzi besteak baino handiagoa zenik. Bere burua ez zuen inoiz inoren gainetik jarri nahi izan. Horrek lehen esan dudan bezala, oso handi egiten du San Jose. Gaur, berari eskatu behar diogu gure fedea zaindu dezala, eta bere humiltasunetik pixka bat eman diezagula. Elizaren zaindari izendatu zuen Papa Pio Bederatziarrek San Jose, eta guk Elizaren alde otoiz egiten dugu. Gure Eliza zaindu dezala, eta bereziki gure Eliz partikularra, gure parrokia. San Joseren laguntzaren premia dugu.
are babesgaitzala zerutik, lur honetan Jesus eta Maria zaindu zituen bezala. Sinisten dut Jainko Aita guztiduna zer lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, burutzean hilzatua, hila eta beratua izan zena, infernetara jaitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeroetara igo eta Jainko Aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, araienen piztuera eta betiko bizia. Amen. Senideok, San Joseren zaintzapean eta fedean elkarturik, aurkez dizagun gure eskariak Jainko Aitari konfiantzaz. Otoitz egin dezagun Aita Santu Leon eta Eliza Soaren alde, fedean sendo eta maitasunean bizi daitezen. Eska dezaiogun jaunari, otoitz egin dezagun munduko agintarien alde, justiziaz eta jakinduraz jardun dezaten, eta bakea susta dezaten. Eska dezaiogun jaunari, otoitz egin dezagun gaixo, bakarti eta sufritzen duten guztien alde, jaunak indarra eta konsolamendua eman diezaieten. Eska dezaiogun jaunari, otoitz egin dezagun seminariaren alde, San Josen eredua jarraituz, beren bokazioa leial izan daitezen. Eska dezaiogun jaunari, otoitz egin dezagun gure senide eta lagun hildakoen alde, jaunak bere erreinuko bakean har ditzan. Eska dezaiogun jaunari, Entzun Aita ona,
zure herriaren otoitzak San Joseren bitartez aurkezten dizkizugunak. Jesu Kristo gure jaunaren bidez. Amen. Zenideok, egin dezagun otoez guztio batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Jauna, Jose Santua Maria Virginiagandik jaiotako zure seme bakarraren zerbitzari leial izan zen bezala. Egizu, guk ere bihotz garbiz zerbitzatzea ezagula zure aldarean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainkoa guztidun betiereko horri. Eta zure handitasuna kantu zaitortzea, bedeinkatzea eta gorestea, Jose Santuaren festaburua ospatzen dugun egun honetan. Hau bai gizon zuzena, jainkoaren ama Virginiari zuk zen hartzat emana. Hau bai zerbitzari leial eta zentzuduna, zure familia santuaren buru ezarria, aitak bezala zaindu zezan, Espiritu Santuaren egite sortutako, zure seme bakar, Jesu Kristo gure jauna. Honen bitartez, aingeruek zure haunditasuna goresten dute, zerutar espiritu eta botereek zure ospe adoratzen. Goiko indar eta serafin doatxuek zure auzpez agur egiten, pozazun berak baititu zerutar guziak elkartzen. Onarezazu jauna, haien gorespenekin bat egin dizagula guk ere gure kantu hotsak. Da dezagun aingeruekin zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, jangoiko gure kanonena. Zerutan gora, gorezen dute, gorezen zure alena. Osana zuri zeru goietan, Osanata oralpena, bedeinkatua orain ta beti gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, Osanata oralpena, bedeinkatua orain ta
Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu gizkizu bada, santu ogia ardo hauek zeure espiritua izuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzela zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien ezanez. Arza zue eta jan guztio kontatik, ondere gorputza bata zuen zat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Arza zue eta edan guztio kontatik, ondere dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta azkoren zat pekatuak markatzeko isuriko dena. Egizue hau, nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu getuzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izango guen jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta lizgizon guztekin batean. Era berean, izango guen jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki, Anastasio, Ageda eta Joseba. Eta hildako guztiak ere, izazu zeure erpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia iritzezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Dobatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldu guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean goreza ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenkan, zuri gaita jangoiko albostidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta mentza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaileak agindutarako txiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedizure izena, etor bedizure reinua, egin bedizure maia, zeruan bezala urrean ere, emaiguzua, egunontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu ezkero. Ez gaizazu txetetan dian erotzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna, gaizkuzietatik,
emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendu. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristu gure jauna, zuk ezana da apostoluei. Pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala. Emaiozu Elizari pakea matasuna, erregi bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea betizuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Hona hemen jangoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsua jaunaren maira dituak. Jauna, ni ez naiz Señor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoiz. Aldareko janari santuaz ase duzu jauna, zeure kristau familia hau, Jose Santuaren festa burua pozik ospatzen duen egun honetan. Zaindu ezazu beti zeure babespean, eta gorde berarengan zuk maitasun handiz emandako doainak. Jesukristu gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Bedenka zaizatela jangoikoa guztitunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoaze jaunaren pakea.